Irudi hauek agerian uzten dute Gabon zahar gauean su hartu zuten bi eraikinek izandako kaltea. Ez dago oraindik txosten teknikorik, baina bi eraikinak bota behar izatea mahai gainean dago. Sua zerk eragin zuen ikertzen jarraitzen du ertzaintzak, baina gaur Pasaiako alkateak adierazi duenez lekuko batek baino gehiagok bengalak aipatu ditu. Hay testigos, hay versiones que aseguran que ha sido una bengala. Suhiltzaileek izan zituzten ur arazoak direla eta hodiak ondo zeudela esan du ur asko behartzela momentuan eta arazoa azkar batean konpondu zutela. Gaur, eraikinetan lanean ari dira erortzeko arriskuan dauden zatiak kentzen eta segurtasuna bermatzen bizilagunak beharrezkoak dituzten gauzen bila sartu aldaitezen. Oraindik, gaur ere inguruetako jende ugari hurbildu da etxeak nola geratu diren ikustera. Festa honelako tragedian amaitzea ulergaitz egiten zaie. Askotan braserokin, deskuido izaten dira, baino olako jendia pasatzea festan. Alboko etxeetakoak behin eta berriro begiratzen diete eurena izan zitekeela eta azken urteetan petardo eta suziri gehiegi botatzen direla pentsatuz. Todos los años igual, petardos, bengalas. Pasaiako alkateak eskerrak eman dizkie herritarrei kaltetuei laguntzeko erakutsi duten jarreragatik. Pasaiako herria egiten ari den esfortzua, beraien bizilagunen beharrei erantzuteko.